Bueno, geometria. Ba, ze izan geometriari buruz, ba, niretzako da dauen matematikako zatirik politxenetaikoa, bai? Uste dut zati honekin, matematikako zati honekin, umeak matematiketan engantxo baldo guzela, bai? Ze ikusi itzen da. Gauza asko, geixenak ikusi itzen diez. Eta adibidez, zenbakikuntzan eta hori guztia, ba, oso abstraktua da. Orduan, geometriaz hitz egiten ari garenean, zeri buruz hitz egiten ari gara, bai? Bueno, Wikipedian sartu naiz, edo edozein tokitan sartzen bazaie, lehenengo esaldiarekin geratuko naiz, bai? Geometria, gorputzen tamaina, forma eta posizio erlatibo eta espazioaren propietateaz arduratzen da den matematikaren ataletako bat da. Bale, orduen, gorputzaren tamaina, forma, posizio erlatiboa. Horregaitik, gai hau bi zatitan bezala banatuko dugu. Bat izango zen, posizio erlatiboak, hau da, espazioa, zu jakin behar duzu zurekiko ze distantzietara edo nun dagoen gorputz bat, azaldu egin behar duzu, toponimia, esaten jakon hori. Eta, bestetik, ba hori, gorputzen formak eta tamainak aztertuko ditugu. Eta hemen berriro logika matematikoko gauzak erabiliko ditugu, bai? Orduan, hasiko gara espazioarekin, bai, urrengo bideo baten azalduko dut hau, espazioarena, ariketak dira, bai? Espazioa lantzeko, ariketa desberdinak, gero PDF-ean jetxiko dut hau dokumento eta ukiko duzue baita be, eta gero, espazioaren lehen, o geometriaren markatu lehen urratsak zeintzuk diren. Hemen barruan, atal honen barruan, ipiniko ditugu beste bideo batzuk, ba non ikusiko duzuen lerro zuzena kurbatua, itxia irekia, lerro poligonala, triangeluak eta laukiak, zelan landu, eta baitxabe, zelan landu ba, irudimentsiotako gorputzak, bai? Ze umeak, hobe ikusten dabe, askoz hobeto, irudimentsiotakoak planoak baino. Orduan horrei buruz be eztabaidatxo bat izango dugu, bai? Eta bueno, ba huxe da bigarren o hirugarren gai hau barkatu.